Gabonda ondo etorri. Ez da erraza harrapatzea izango, ez da? Azken aldiko kargu berriarekin, lan kontuen gatik eta agenda beteta eta txokotxo bat egiteko gaizki edo? Bueno, ez da ire hainbestelako ez dakit astoramendua eta ez, denbora da, jende agradablentzako denbora jendea inagradablea ez denantzako agian ez hainbeste, baina bai, denbora ez da holako. Alare, oraindik oportatik bueltan edo zauzkagu ez, Japonen atletik ibiltzara, ez da azken aldian? Bai, aspaldi neukan gogoa. Islandian egon nintzenetik duela urte batzuk, gogoa neukan bai zean egoteko, Japonea juteko eta Tolosako bi lagunekin, eta bai, han izango era, bueltaka, eta bai. Oso potentea. Zetorri zara, Japonen egondako guztia moduan flipatuta apur bat edo? Bai, gaina nik uste ez dakit azken aldi honetan jende asko area juten da edo ez, eta badauka puntu bat oso berezia den herrialde bada, ez dakit turismo normala egin daiteken, ez nik adibidez oso turismo sesgatu egin nuen, ez, batzuk mendira juntziren eta nik sentitzen da, baina nire handikan urbanoarekin oso zehatuta nago, oso txunditua edo behintzat gustatzen zait, ikustea eta begiratzea, metroan, jendea, nola mugitzen da, nola trenetan nola bizidan, hemen beste trena gora eta trena bera, trenetan ere nola bizidan ere ikustea, eta esan, polita, oso potentea. Hortaz, plan horrekin, bakarri bidaiatzea ere guztoko izango duzu, gauzak obserbatzeko eta begiratzeko eta? Baina, beti ere jendearekin jutea ere beti puntu bat ematen dizu, ez? Nik uste, gukekin oso metodologia kuriosoa, ez? Eta gelditzen ginen beti afaltzeko bakarri, baina bakoitza bere historiaran zijoan, ez? Orduan, eta gaina gaur bertan afaria daukagu, eta oso kuriosoa zen elkarri esan diogu, nolabait kontatuko digula elkarrekin egin dugun bidaia, ez? Nahiz eta elkarrekin ere oso modu zean izan zen, ez? Azkeneko gauean gelditu ginean komentatzeko impresioak, ez? Eta ia gauza danetan koinziditzen genuen, ez? Orduan, bidaiatzea, nik ez dut aldarrikatuko hemen keruak eta on the road eta blako bidai zeak, ez? Baina batzutan, ez dakit ze puntutara nion ere bidaiak ere ez dut esango, horregatik ez dut apologia hori egingo, aldarri hori egingo bakarrik egiteko bidaiak, ez? Baina, norberak ikusten duen, norberak ikusten du, ez? Eta oso zaila beste batek gauza berdina ikustea, ez? Orduan, ondo dago gero trukea, ondo dago gero elkartzea hori, ez? Elkar esperientzia kontatze hori, eta segurazki detaile berdinetan, lehuna entzuten irakurri nion berrian, Uxu Alberdiri adibidez gauza txikitan fijatze zala, ez? Eta gauza txiki horrekin poema bat idatzi zezakela, ez? Edo kantu bat, ez? Niri gauza berdina gertatze zait, ez? Baina, nik irakurtzen nion eta, por cierto, oso interesgarri, oin ez nahiz akordatzen abeslaria, Kerobiaren abeslaria Xabier Bandini uste ditzen dela, baina bien arteko elkar lotura da zen, eta gustatu zitzean, ni baino pixkat gaztetxoagoak, ez hainbeste, baina ni gazte naizerako, besteak beste ere, baina entzutea pixka sorkuntzaren zea horretan, ez? Ni balki gero berringuntzaren inguruan galdetuko diazula eta ni aurreratzen ari naiz beti bezala, kazetari erreste aldera, ez? Baina, niri asko gustatu zitzaidan jendea ikusten dudala ni baino pixkat gaztegok eta nire garaikoak ere, baina joia diskurso bat egiten, ez? Ez bakarrik entzuten edo diskurso instituzional eta horiek, ez dakate zer kontra, uste ere egon behar dela, ni ez nahiz inoiz gauza bat besteren kontrara egon nik ere lan badaukat momentu honetan, erakunde publiko batean, eta ez zaitu beti errespetuzkoa iruditzen zait besteak egiten dutena, ez? Baina ni joana, ez? Bi persona hauek edo idazle eta musikari batek, gure Euskal Herrikoak, dialektika horretan entzutea, ez? Eta txikitasun horretan, da nik eramatuen bidaietarako observazio kapazitatea edo almen horretara, ez? Eta uste dut hori ere oso importantea dela, ez? Eta laburbiltzea den, bidaietan hori asko garatu egiten da, ez? Begiratu, ez da besterik gabe begiratzea eta kontemplazioan, baizik eta askotan gauza asko txartatu egite zaizkizu, ez?
eta segurazki, Estatu Batuetatik bueltan